Mikel Laboak 1974an argitaratutako 1-3 LP bikoitza izango da segura asko Laboaren diskorik arrakastatsuna. Duela urte batzuk egindako bozketa baten ondorioz ateratako emaitzak zion Euskal Herriko historian izan dan diskorik hoberena zala. Euskaldun gehienok buruz dakizkigun hainbat kantaz osaturiko diskoa. Hoien arten nola ez, Txoria txori. Iki milikiliklik ikuskizunean, Hartzeren poesiak, Zumeta margolariaren txoriak eta Mikel Laboaren kantaz osatzen zen ikuskizuna. Eta kanta hoien artean, nola ez, Txoria txori fijo bat zen. Badira, bere ibilbide propioa egiten duten abesti batzuk. Txoria txori izango da gure adibiderik garbiena. Euskal Herriaren ereserkietako bat da zalantzari gabe. Donostiako Orfeoiakin eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin anoetan emandako kontzertuan Txoria txoriren bertsioa betirako hor gehatuko den horietakoa. Bestalde, esango nuke, Txoria txori Euskal Herritik kanpo Euskal abesti erreferentea izango dela. Hemendik kanpoko batei Euskal abesti bat eskatuko bagenio, edo ez du ezagutuko Euskal abestirik, edo baten bat jakingo balu, hori seguro Txoria txori dela. Kantuaren izenburua Txoria txori bada ere, egoak bezala ere ezagutzen da. Bai, kantuaren lehen hitza horrela hasten dalako egoak, baina baita Ane Etxegoienek grabatutako Le Bois Basques izeneko diskoan Laboan kantuari Les Sals, frantsesez egoak izenburua eman ziolako. Ane Etxegoienen diskoa aipatuta, esan behar diskoa 2014 urtean Frantziko 10 disko saldunen artean kokatu zela. Anek urrezko diskoa lortu zuen 60.000 ale baino gehiago salduta. Txoria txori kantuaren sorrera nola izan zen gehien ontzat ezaguna baldin bada ere. Nire lana hemen hoixe da ba, dakiuna zabaltzen saiatzea. Beraz, nik ere kontatu nahiko nizuke. Donostiko Urbieta kalen bazan Aurrera izeneko jatetxe bat. Jatetxe hau Joani eta Jose Luisek zeramaten. Joani Mendiolak eta bere senarra Jose Luis Goenagak. Imaginat aktore, musikari eta kultur mugimendu desberdinetako jende ezagutu zuten bertan Joanik eta Jose Luisek. Ez dok 13 lagunek maiz izaten zien Aurrera jatetxen. Joani Etxeko Andreke aktore lanak egin zituen, berandu xamar hasi baldin bazan, La Fuga de Segovia edo Opa Etxebeste filmetan adibidez. Eta Euskal Telebistako saio batzutan ere parte hartu zuen. Joanik eta Jose Luisek esan dezakegu kulturan errotutako famili bat sortu zutela. Beraien seme-alaben artean Juan Luis Goenaga eta Aizpea Goenaga. Juan Luis margolaria, pintorea, eta Euskal Espresionismoaren ikurrik handienetakoa izan zen. Eta Aizpea Goenaga berriz, aktore ezaguna. Juan Luis 2024 abuztun hil zen, 74 urterekin, 3. belaunaldia etorrita, Juan Luisen alaba, pintorearen alaba hain zuzen ere, Barbara Goenaga, aktore oso ezaguna. 2007an Goya sarietako nominatu izan zen besteak beste. Ikusten dan bezala, Joanik eta Jose Luisek asko maite zuten kultura, baina bereziki literatura eta poesia. Aurrera jatetxen, paperezko serbiletatxo horiek ongi etorri eskerrik asko jartzen duen horiek, Joaniri gustatzen zitzaion serbileta horietan esaldi politak edo poesia motzak idaztea. Egun baten, Josean Hartzen poesi bat irakurri eta serbiletatan idatzi zuen. Egoak ebaki banizkio nerea izango zen, ez zuen alde ingo. Baina honela etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite. Noiz behinka, Aurrera jatetxen afaltzeko itxura zuten Mikel Laboak eta Marisol Bastida bere emazteak. Egun hartan
ziren. Eta Mikelek olerkia irakurri eta kanta batentzako letra egokia bezala ikusi zuen, eta bere lagun Josean Artzeri baimena eskatu, eta horrelaxe sortutakoa da gure ereserkitako bat, txoria txori. Josean Artzek 25 urte zitula idatzi zuen askatasunari buruzko poesia hau. Josean Artzen poesia zenez, behari buruz zerbait esan nahiko nuke. Josean usurbildarra bazen ere, Jon Ander Albizu txapeldunari Ataungo Herriak eskainitako omenaldian, enteratu nintzen, Joseanen ama Ataundarra zala. Agirre abizena zeuken, bigarrena Joseanek bere ama Agirre zan, eta Errondo baserrikoa zan. Azken finen, Ataunekin lotura duten zenbait jende ilustre ez da. Olerkari ikaragarri izan zen, olerkaria, musikaria eta, hainbat gauza gehiago. Musikari bezala, txalapartari haundia. Ez bakarri txalapartari haundia, baizik eta txalaparta rekuperatzen lagundu zuena. Bitxikeri modura, kontatuko dizut, Nekane Oiarbideek esandakoa. Nekane ez dok Amairuko idazkaria zen, eta garai hartako gauza asko dakizki noski. Ez dok Amairuri eskaini nizkion saioz gain, Nekanerekin harremanetan jarri nintzen, berekin eskuduñoak saio bat egin nahi nulako baita, ez dok Amairuren bueltan. Baina berak esaten zidan, behari buruz itzein nahikela nahi non guztie, baina berak ez zula grabatu nahi, ez zula bideon azaldu nahi. Eta errespeto osoz hartu nun bere erabakia noski. Jakina da, garai hartan artista profesionalen agiria eskuratzeko circo variedades y folklore azterketa bat gainditu behar zala. Regimenak jarritako epaimai baten aurren, azterketa antzeko zerbait gainditu behar zan, kakotxartean artista izateko ez da. Nekanek elkarrizketa baten ziona irakurriko dizut ondoren. Oraindik gogoratzen dut, Hartzean nahiek azterketa egin zutenekoa. Barre ederrak egin genituen. Azterketarako eskaera egiterakoan, txalaparta jo behar zutenez, kantuen partiturak eta izenburuak eskatu zizkiaten. Jose Antonek esan zidan, izenburuak? Ze izen geho? Eta partiturak? Jarri edozein izenburu eta goazen. Lehenengoari ez naiz gogoratzen ze izenburu jarri genion. Bigarrena, loreak mendian ederrago dira. Perlara joan ginen, txalapartarekin, eta han azaltzen dira. Jose Anton eta Jesus Hartzea nahiak, epaimaien aurrean, olak hartuta dena prestatzen. Partiturak eskatu zizkiutenean, guk partituraik ez dago, bapatekoa da hau. Oso interesgarria. Eta jotzen hasi ziren, klon, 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 beti bezala, oso txukun jantzita, apretetan. Epaimaia hau bete hortz, erabat liluratuta. Esan ziguten, epaimai honek ez du bigarren derrigorrezko konposizioa entzun beharrik. Ez da beharrezkoa, baina favorez, bigarren konposizio hori interpretatzeko eskatuko dizuegu. Gozagaitezen beraz, eta jo ezazue, loreak mendian ederrago dira. Eta berriz, klon, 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 klon. Hori bitxikeri modura. Josean Hartzek baditu Mikel Laboak gerora kanta bihurtutako poesiak txoria txoriz gain. Gure bazterrak, Ama hil zaigu, Zaude lasai, Gernika, eta beste hainbat. Poesia aparte, Hartzeren esaldi borobilak ere betiako hor geratu zaizkigu. Eta hoien arten nola ez denok ezagutzen dugun euskarari buruzkoa adibidez. Euskara ez da galduko ez dakitenek ikasten ez dutelako. Dakigunok hitz egiten ez dugulako baizik. Hartzeri buruz gehiago jakina izan ezkeo, Maria Belen Oronoz Antxordokik badu tesi bat egina, eta hor sarean zintzilikatuta dago denontzako eskura. Josean Hartzei buruz bukatzeko esango dizut,
2018 niltzala 79 urterekin. Txoria txori, esan nahiko nuke, askatasun ukatuari eskenia dela. Frankoren erregimenaren legeen kontrako erresistentziekin bezala hartu dezakegu. Euskara hitzeiteko zailtasunak bultzatzen zituen legedi gogor haren aurka. Nik esango nuke, omenaldi xumeak burutu nahi ditugunene abesti hau ezinbestekoa dela. Gutako bakoitzak kantu baten letra norberaren egiten dugunean, hor ematen diogu bakoitzak gure interpretazioa. Niretzat adibidez, gertukoren bat, lagun bat, adiskidea, familiarteko bat, edo asko estimatzen dudan hori, esan dezagun, naturala ez dan eriotz batek eraman izan dunean, kantua, ez dakit, nik behintzat terapia modura bezala hartzen dut, lagundu dezaken zerbait bezala. Kantuaren letra hori erakustea ere badatorkit niri behintzat. Egoak ebaki banizkio nerea izango zen, ez zuen alde egingo. Asko maite dudan horrek egingo balu nik nahi detena, agian etzan gertatu zana, baina horrela etzan txoria izango. Eta nik txoria maiten nuen. Eta bapatean joan zaizkigun hoiek, iruditzen zait beste arrastu bat uzten duela baita guregan, ez azkenen maite dituzu noski, baina joan direnean konturatzen zea benetan zenbat maite genitun, ezta? Eta ja ez daude demostratzeko. Lauaren saio hauek bukatzeko esango nuke Mikel Laboa Euskal Herriko artistaik handienetakotzat jo dezakegula. Bernardo Atxagan hitzetan tradizioa eta berrikuntza txertatzen ondo baino beto asmatu zuen artista. Honekin bukatuko dugu Mikel Laboa eskainitako saioekin eta ondo badatorkizu lagun, urrun arte eta ondo izan bitarte.